Eguno kongitorri lastetzapelen kanalera ongitorri dalgo Warhammer 3 honetara eta gaur. Bueno, faltatzen dugun azkenengo kaosaren ipotxa. Bring me to my men. Gatzera gatoz, hemen. Nei Arandanur. Eskeritzen da, ez dakit zer zeniciente eta garo hori. Ez dakit nola. Itxuri Gul brazoa. Kadrashkazard. Vale, a ver. Hau izango ditzateke kaosean hartzaun moduan, kasu honetan ipotxekin. Hasierako unitateak izango ditzateke langile orkoak, trabukariak, goblinak, infernuko guardia susko aizkorekin eta usera da. Enkada isutik jaiotakoa. Vale, susko erasoak eta magia ditu. Vale, susko de abrok ez dut egiten, baina bai liderazgoa. Baina mina jasotzen dute liderazgoa jaizten denean. Resistentzia fisikoa, zuari erresistentzia eta beldurak ez dira eragiten. Eta ez da erretiratuko baldin eta bizitza puntu gehienak mantentzen baldin baditu. Ba, hau esan da, goaz. Eta ea non azten garen. Gul Angorthar Ulama. Shanachrand Andokas Manari. A ver. Esta no. Oh. Vale, gadai ondoan. Ubas Uti Oseruti. Ulla Hashut. Dalet Castellan. Agarro falta 6 kilos, soy yo. Drundat. Drun. Desunei Grat Runleth. Eta honekin lehenbiziko borroko horretara. Orko beltza, borromana, kalkulari orkoak. Jokatuko dugu. Betiko lez. Eta deabru agian orko beltzen kontra, orko beltza penetrazien darra daukate.
Sindabrash Tama! Ah. Eh? Mapa hau ikusgarri dago. Poluzi asko ere badago. Leşinaras Asgard! Gorgolinas. Horrez dago. Hau tira egin dezakete hortik. Grafja! Dalet Kastalan! Horre barian, hemen. Sindabrash Tama! Eta zu... Vale. Unitate hauek orengo ez ditugu ikusi. Eta esan behar du. Nahiko politak dira. Wanrak sa Astragoth Katamu! Isgandut! Magia izaten jarraitu behar dugu. Unitate hau saldu baiko dugu pila bat. Ez dito. Behar du, etzeko kaka. Vale, kriston kagada. Hakulung! Atzera. Sending Datrin! Drangei! Bestrangei! Tak! Dorang! Git movem! Horren atzera. Sturkaz! Klanda Alskand! Isan Karasgi! Pashut Sarasgom! Darura Atru! Dalet Kastalan! Vahito Damak! Dalet Kastalan!
deabruak eta orko beltzak eta goblinak. Kazak Gomitas! Kazak Gomitas! Izan Tarasgi! Oring! Get out, boys! Sindabrash Tama! Şey var böyle. Alright. These doors! Here we go! Brazota Erpetwen! Vale. Bukatu da. Vale, hori hobeto landu barko ditugu. Unitate gehiago ditugu horrelitea dena. Nahizetan minona egin dut, bueno, minona. Hirurogeita hamabi dituzte, minona ez dakit ni. Unitateak behar ditugu bai edo bai. System ta Fasgard! Drazoth da Erbetwen. Da Gals Mata Gulong. Bizitza gehiago. Victras! Legionaras! Arnuwa Arak! Bellu Fasgard! Ista Resu Drathjar! Zer egiten du? Nabetas Azaterji! Izan Domidash. Maletan da pasa.
Hortzanko lateratzeko leku polizizan diteke. Raukilo. Istahrisu Drathjar. Misio gehiago. Nip. Qualuma. Legionaras. Vecindaris. Move him. Sumasta Legionaras Asgore. Diplomacia. Cum lesara pezeku. Tagru carbon va. Anad. Oraingoz ezer gutxi egin dezake. Drazot. A ver. Wata Endrini. Strolden. A ver. Ishul Khaj. Zengara. Talejinaras Dronet Kazad. Ankazid. Minu. Hashut Binda Drash Kazad. Izan Domitash. Txara. Hashut Binda Drash Kazad. This is mine. Is up, crew. Uno, Stroll. Now's the time. Minu tir amahastala. Chieftain of the Deep Warrens. Red. Chan. Imrig. Utsundesa ummakehan. Tatret. Clara Cazor. Onward. Call me Lord Craventail. Ja, claro. Tauguls et grotti. Vale. Trets mugitu da horra.
Desunei grat runleth, bestrongi. Arak! Kumbelu Kazig! Istahresu Drathjar. Anu Naiz bilatzen izan eskabenetan domitas. esertzaren gatik. Minu. Sumasta Ardugal. Sumasta Legeneras Asgore. Drazot. Urrengo txandan agian. Vale, izango da hau eta bestea hau. Ez daukat frogarik ez da zarantzarik ere. Hashut says Izolok. Qualuma Legeneras. Makas da Drashkazad. Urrengo txandan ja mugimendu hori ingo dugu. Eske tretxe erditik entzea garrantzitsua da, baina hor dago txant. Honen kont. Ortal Drathjar. Potroak ikurtzen oso abiak dira. Izapkru. Palagietal. Baina hau zer da. Starsta Orki. Thaumancia Nunku. Thaumancia Nunku. Anu. Dastrolgi. Indres. Hemen lehen da biziko kagada. Ruak ben Ekusar. Doomleth. Cinderbraj. Kriston kagada. Kriston kagada. Hasea erortzen hemen gauzak oso erraz,
Wata Endrini. Isna mes taumansi anunku. Is taung. Dum thaumansi. Hashut binda drash khazad. Utingaris. Gumleth. Dumskak shauba drath. Daku carbon vagras. Valku. Zangan que salta asko gustatzen zaigula. Zer da. Zenbat eskaben egon behar dira. Gorroto ditut. Dromadrazul. Ingaris. Asumor Angas Lock. Is Udiol Astra Dotta Vasbak. Eta hau ez dela gauzarik zaiena. Jogatuko dugu, frogatzearren. A ver. Egian zuzeneko ez da luze izango. A ver, hau eta batez ere bi hauek min asko egin dezakete. Besteak tira. Printzipioz tier basuk unitateak dira. Bueno, orain frogatuko dugu. Hala, bendik ez dago la gauza hori. Zonalde hori zori dago gainera gainditzeko.
Tjänarlund! Shoot mahitut! Grim! Ulla ut adugal fautu! Vahi sartu! Racha! Sabura atu! Varzu adardu adru! Mashu adardu adru! Tenka! Pashut Sarasgo! Seneru! It is ut! Mahitu Demak! Dradjari! Bueno, Rasuekor, ara sandirik ez zenukete izan behar. Hey! Ba. A ver. Hemen. Sartu! On the mark! A ver. A ver. Baina zer da. Baina zer da. A ver. Hor itoko dira. Bueno. Mahito Demak! Romalun! Haktamund! Keinudran! Draftar! Rashut Zaragon! Rodgon is Huden! Voy a escucharme que en principio Dradjari! ahora son de vale, más que luego de momentu baten regenerazioa desagertu egin Shar! Unasa! hasi da desagertzen. Esatez hasi da desagertzen. Beraz hemendik flankeatzeko eta horiek a ver. Vale. Askalafatrautja! Hasiko dira bestea. Transkazar Bakus! Dradjari! Udat ala Brignatu! Erretiratuak dira. Diskurs! Alskan! Ahash! Brastja! Mus! Alskan! Elgdamus! Mahito Demak! Alskat! Dradjari!
Vamos! Pursuit serves good! Al skull! Moose! Ai se me fa la volta. Afessa! Elgramus! Olavrik! Asco! Pia dute. A ver, niña. Jo, hauek pia bat egin dut. Gauza bat da, alde egin baduzu eta besteak ez dizut lezir egiten, baina gainera sakrifikatu hor dut ipotxe unitate bat konde vampiroekin, ez da pentsatu ere. Bitan Ongekron! Tasuru and Brenda bin Ekusad Plansky! Trecha gertu da hor. Drazoth da Erbitwen. Hala. A ver. Tropa gehiago beti ondo daude. Tadrathjar Drungital! Anu! Gorndok! Thaumansia Nunku! Anoth! Kualuma! Legionaras! Eta ganamos banaiz. Makazia Thaumansi! Asumor Ankas Lock! Golz Udiol Epetu Izapkru Vendalgi Utu Gotlank Ah, vale, me ha dado. Ahora con me da bola. What? Ez dut duzu ulertzen. Gunnaz una gorma nunku Sabarartun
Dromadrazul. Ez itxarongo du. Boi militar bat daukagu da. Gols udiol etetut. Not sneaky enough. Sinraj. Legionaras. Arak. Drazot. Doomskulki. Anu. Anfa Agrimazul. Talvun Bar. Istach Resu Dratjar. Zisharm. Etorri gure ganatxo. Kazak pentsatu ere. Bino Demargs. Ez nahizu eta fidatzen. Hemen segadak eta hor egiten. Endrinkolis Krung is up crew. Makazia Baumansi. Adugal Zantabarak. Drazov. Arnuwa Arak. Abdarnu Ardugal. Doomleth. Asumor Angas Lock. Stroll. Elgramus Italum. Izan Domidash. Pólvora gehiago zuretzat. Itxaron beharko dugu.
Uf, Vagaha. Grumnas una gorma nuntu. Engaris. Ista Jesu Drajar. Sepulmato Gol. conservar dugula tecnología industrial. Ut fashard Marzu Samitash Dum Thaumansi. Fashard Prodmi Udio Talash. Pasukan Muswatok. Tadirua. Golgreg Ital. Oh, Gordas Bookstands! Are ye want boys here? Akaza. Tassadu Adugal Ula ahora Hurry. Renona. Anil dos them. Starts the orgi. Anu! Zishfongal. Awanrag. Tot Gristas Wanas. Izapku. Drom. Marigrodul. Utan Vandal. Vagaha. Don't cross wires! Claro. Quiero 3. No escape plan. Alzada Wek. Not Scryer's will! Chiquita Nautela. Tadols et Grati. Golgreg Chanda Ital. pasa.
Ba, jogatu harko dugu. Eskain madarikatu, joan zaitezte pikutara. No, ez dugu irabazten. Bueno, bentsateko ziko dugu hau. Ardugalurk, Jaku. Ikusen gauzak. Stars. Venga. Ready to bash. Moving fast. Krunas una turma nuntu. That's out! Kultas Hobgoblin! Kenodra. Sakon Sönku. Saiatuko gara. Gardas Backstabber! Dishon! Get him! Dena pikutara. Flinas! She shoot on! Turtle's Bucky! Skedaddle! Karutash Hobgoblin! Pushback! Nahita batea galdu zut. Aleren utatea galtzen ditugu. Helman Sianum! Anorra. Teradok! Got! Bakita Grum! Egi! Akshuk! Gotaor! Ez. Helman Sianum too! Abdaruzan! Akashut! Waddle! Helman Sianum too! From Ra! Turbo Boys! Helman Sianum too!
see a noon tomb. Should we run? Flee? No sé de qué saltatzen. Gorroto ditut eskabenak, ez orkoak. Ni horrela esan dute, mi eskerra idagatik doble mauler. Ez, ipotxa hauek kanpainako oso gorrak dira. Ez ere hau eta Astragoz. Ez, Astragoz nahiko, bueno, zonalde... Zailtasun gutxako duen zonalde batean. Baina eskabenak ez ditut bat ere gustok. Bueno, batzuk ies egita hortu dut. Ardugal elskar oss. Drazor, da erbetuen. Gara, egiten duzu horrela. Legionaras! Eta izenak diren moduan, ba, nahiko kolako barde da. Garester, Vescaris. Minu. Gafta Haskala. Azukan Oswatok. Vale, a ver. Gertatzen dena da, kausa, suntzitzen duela guztia, eskabenak milakatik eta ateratzen dira zonalde guztietatik. Eta azkenean, ba... denan suntzitzen dute, baina, bueno, gero azkenean dena joaten den espikutara eta... suposatzen da Warhammerreko planeta egiten duela sekulako estanda eta gero sortzen da Itxok Sigmar. Bueno, claro, erasotzen dute eskabenak, kaosa, orkoak, mundu guztia. Bueno. Horregatik nahi dut gehiago kaosaren ekaitza gehiago. Endrinkulis Krung.
Bueno, nire garaian heldu nintzen zonalde horretara. Ta Grungron Muzar! Baina, karo, nire mazoa pentsatu dela septima eta nire mazoaren tematika zela cruzada. I not wait through scat. Gauze da, hau dela pertsonai nagusi bat eta suntzitu behar ditugu, baina meno ere ipotxak daude eta hemen dago sekulako festa. Eta nahi pentsatzen nola egin eskabenak akatzeko. Kola kobardes izena zeusgatik izango du. Tadrathjar Drungital! Karo, kontzentratzen dira guztiak hemen. Don't cross wires. Hauekin zuitzen dira de gainera. Eraso eta dutenez nire muturna aurrean txikitzen naute. Hauek ere bai. Gero hemen dago pila bat eskaben, horratik horrotu ditut. Tagratsuru Karbu! Vale. Tagrungekus Wanas! Ummaraki! Eta gero gainera, beste hipotzek ez duten nirekin traturik egin nahi. Lichmaster, leave me! The dragons require your immediate demise. Hashut binda Eta Drashkaza. gure armada oraindik ez dago guztiz konpontua. Orain zertan gaude ataskatuta. Baina, karo, hor dauden ipotxak ere gure txaiak dira. Alakubaki Hakaza. Hau betu nahi dut gero egiteko hau. Hemen agertzen den. Egiteko hau. Baina horretarako behar ditut 250 hor. Eta kontuan izan, nagoela jogatzen hemen, nola esango dut, zailtasun normalean, gero dago jendea jogatzen duela, kondaira niveletan, eta esaten duzu, da. Itxan industria. Wata Endrini! Vale, hemen Nurgle sartu da. Zuzenean hemen inrik daude eta oraindik txorik gaude gerran hauekin. Baina tretz joatzen bada Inriken kontra agian
Irabaz genezake, garo. Arresiak dituzte, gauza da 3 joan behar dela hortik. Ista Jesu Drachar. Ah, kaka. Ah, berdin da. Gordas Boxtams! Zu, joan zaitezte pikutara. Deal grab the ether. Give 'em up! Claro, beste jokoetan, Romen esaterako hiltzen da momentu baten, zailtasun zailean, gutxi gara erazten duzula eta borrokak. Baina hemen magiak ere eragin zuzena dauka. Joko honetan magiarik gabe oso salduta zaude. Badaude fakzio batzuk hasten direla zuzenean magia duen pertsonai batekin. Eta beste batzuetan lortu behar dituzu magia duten unitateak. Trabukoak ez dauzkat. Saruan Asir. Idol is dos. Egin dezakegu gauza bat. Ez dakit nola aterako den. Baina saiatuko gara. Fakzioak hasi da jausten oso errez. Af idu af grimas. Entzun badu, guau. Eta gero txanda honetan egiten badugu beste eraikina. Posible izango da. Thredragima. Una ust. Ala, venga ya. Mitas Asga. Itaris. Drazot. Dagals Matagula. Eta zu etorrona de repente gainera. Hashut Benda Drashkhazad. Eta zu... Anu. Dagals Matagula. Izan behar zara tanketa bat. Minu. Bi txanda. Bueno, teknologia. Ut Fashard. Marzu Samitash. Manufactura. Txanda pasa. Agian artilleria lortzen badugu. Hango sonoldori galtzen badugu orain berdintza. Gauza da artilleria izatea eta hori agian mesedegarri izango da guretzat. Kualuma. Legionaras. Anu. I don't think so. Plan scheme is discordant. Hori erasotzen badute ez daukagu erazteko aukerarik.
Baina berdin zaigu. No la ajustada. 120, 130. Jokatuko dugu naiz eta horroka galdu. Eta erazen nuen kanpaina bat, kanpaina defentsiba zelako, elfoekin garbitu nuelako sonaldea eta bar, egon nintzen hor apur bat kanpeoa egiten. Eta azkenengo bataia bugeatu zen horrelako zehozer eta irabaztea lortu nuen. Baina beno. Zueko. Jachta tracia! Zuek eskutatu hor, basoan. Kalkulariak atzean. Shar Unasa! Ipotxak atzean eta zuek... Horba, esto. Dos itzo! Ez que begira... Nolako festa datorren honantza. Begira nolako festa. Gehi datozenak ikusten ez direnak. Etorriko direla... Minutu terdian. Eurak etortzean nire gana. Izan zen setio bataia bat, akatu nuen euren... Akatu behar nuen tipo akatu egin nuen. Bataia izatez, galdu egin nuen, baina iako pertsonai bat gelditu zen ez hor mugitzen ez banaiz orkoak tiranosaurioak dira, kanpaina hasi nuen. Oso arraro izan zen. Bataia galdu, baina kanpaina erabazi. Bretoniaekin ordea gauza bat okerrago gertu zitzaidan. Bretonian lortu behar dituzu irabazteko... Uste dut, armeia puntu salditerian. Eta horretarako, joan behar zara bataiak irabazten, jaunak lortzen eta bar. Eta ni pentsatzen, jokatuko dut azkenengo bataia hau, eta irabazi izten ditudan puntuekin eta bar, 10.000 helduko naiz. Ez, gelditu nintzen 2 puntura, edo horrelako zehozer. Eta nola erasi nuen, hurrengo txandan, erreklutatu nuen jauntxo bat, eta horregatik iratzi nuen. Baina kanpaina guztiak disfrutatu nituen, hori bai. Baina garo, oraindik falta dira hauek guztiak. Eta hauek guztiak nahikotxo falta dira. Ja. Baina gauza da eskabenak dutela ikusi duzuen moduan unitate habilitate hori
Eta orduan, konde vampiroen moduan, baina konde vampiroen unitateak asko ere geldagoak dira. Eta eurekin bateia bihurtzen da azkenean oso espergarri. Nulev Strakagar! Drengostits! Hardkobla Akazai! Alskan! Zuek, Rasdun! Ulawaku! zuek horra. Wadal over there! Da Beskits! Ez gainera... Ez daztia. Unitate hau ekarne gainon dira. Protax Hobgobla! Dragoon of Victories! Wah! A Dragoon of Victories! Pais Sartu! Otan Isuden! Horregatik joko hauek jokatzen baituzu lagunekin, aukeratu aldituzu gutxi gara bere inguruan dauden unitateak eta bar, edo fakzioak eta elkarri laguntzen diozu. Zonaldea garbitzen eta bar. Lock the Drafsha! Stock'em! Stock'em! Flankotik alde batetik min gehiago jakin behar du tretxe. Ottawa! Zalantzari gabe. Hau galduta dago, sabiadura handia. Bai, kanpainak operatibak egin daitezke. Zuar ditzakezu imperioaren bi fakzio eta beste bi tipo Kislev hartzen du. Eta elkarri laguntzen diozue. Batzuk zentratzen dira konde vampiroak agatzen, beste batzuk Nurgle. Eta gero, konde vampiroak lagun eta Kislev, beno. Kaosa mantentzen eta behin konde vampiroak eta Nurgle kentzen duzunean erdian, sentatu zaitezke Kislev babesten eta bar. Baina, karo, jendea behar duz ondoan. A ver. Borrokatzea. Bueno, bai, izan daiteke zaila. Begira zenbat unitate zituen berak. Eta begira zenbat hil ditu animez unitate honek. Eta al ere, ez du ezertarako balio izan. Eta gure iria zenez, irui hori galduko dugu. Eta kontuan hartu joko hauetan iak edo trampa egiten duela. Eta gero ikusten duzunean kondairazko zailtasunan jokatzen dutenak errez egiten dutela, esan duzu, bueno, gauza da disfrutatzea.
Gainera ez du harrapatu. Razoth da Erebet. Eso. Izapkru. Ordu. Cinderbraj. Zu kanpo. Dispan. Sumasta Ardugal. Bueno, doble Mauler. Dea el Gramgi Ether. Eta hau. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago. Agur. Unos cuantos goblins, ya ves tú qué problema. Las puertas las tenemos enteras, ¿no? Por lo menos las de este lado a mí me